Encante Productions. Ouais. Izaila izan dikortza garbitzen. Tore, mituzak. Gauza bat auki bet. Karta bat, txiki zein da. Paraizu zineman ikusiko gara. Izortea ikari. Egin? Baina, Paraisu zinema lezuen pelikula bat? Kontar? Paraisu zineman ikusiko gara. Lehenku hau ametsak forjatzen diren materialarekin eginda dago. Paradisu zineman ikusiko gara. Alemaniarrak grisez jantzita eta zurdinez. Oraindik ez da berandu. Izo zein berko jak? Ozen nahi matematika aldetza. A ber, zer deken Paraisu zinema. Vale. Egunon, bakizu zer den Paraisu zinema? Ni de palo. Venga. Bai. Bakizu zer deken Paraisu zinema? Yes. Vale. Bakizu zer deken Paraisu zinema? Ze? Paraisu zinema. Ibaki zerreken Paradisu zinema? Ez. Vale. Venga. Zoze bila batek. Batez. Kamun, Dios, nik ere zin. Ze guzti izango da Paraisu zineman ikusko gara. Ibituzak hau bi. Ue! Sueño, mami, sueño. Txikitan maitasuna erreprimitu egin ziguten. Pelikularen zati hori laguna moztu ziguten.